Orioko erara egindako bisigua parrilan erretzen dute. Bago gite dugu bisigua bezeguerik gabe, olitxu ematen dugu, da geho zaite dugu, gatza pizka bota, da parrilan direto jarri, brazan, bizeguerik eta gabe. Da geho, kutxizio atera, refrito batekin bukatze daitea. Refrito batek amaka, binagria, olitxua, piper pizka eta batzo ja. Gutxi gora bera 20 minutuz izaten dute parrilla gainean, eta tarteka buelta eman behar zaio. Arrakasta handia izan du aurtengo festak, bisigua dastatzeko txartelak berehala amaitu ziren, baina bisigua ez ezik, atuna eta olagarroa ere jateko aukera izan dute Oriora bertaratu direnek. Oso ona. Prestatu duten arrain guztia agortu eginda, baina gure ingurukoa bezain ona alda Tarifatik datorren bisigua. Oso ona da, hemengo bezalakoa nik, Hombre, hemengo bezalakoa ez dakit, alatzukua, baina ez, ni nahi zuet hemengoa.